Bueno, nik esango nuke denetarik egiten dala. Gaur eguneko euskal musikaren aniztasuna erabatekoa da. Eta, bueno, denetatik dago. Baditu oso talde gutxi, esperimentazioaren bidetik dabizenak, baina jarkore inguruan, gaur egun ehundaka talde dago Euskal Herrian, popa eta jorratzen dutenak ere bai, eta ez dakit rap eta hip-hoparen eszena be ez dakit, gero eta indartsuago dago, eta musika estilo guztiak eta, bueno, edo inoiz sekula egon ez den aniztasuna dago gaur egon. Eta, bueno, alde horretatik, esan beharko genuke musika, musikaldetik eta musikarien ebaluaketaren aldetik Euskal Herriko musika osasuntsu dagoela. Arazoa da, hortxe, egiten den lan guzti horrek ez duela gero isla hondirik bizartean bertan, ba beste krisi eta beste arazoi askongatik. Nik uste dut gainera horra aipatzen da, ez dakit, ekoizpenaren kopurua gorazka doa. Bai, gaur egun baita ere ba oso erreza delako, autoproduzioak izaten diralako gehienak, eta edo nork atera dezakelako gaur egun disko bat. Baina diska horien efektua, salmentak eta horretara behiratu ezkero, nik uste dut kriston berakada dago.